Erakusketa ibiltaria izan da, zer dan lortzen duguna, batetik sortzaileen lanak, toki desberdinetara eroanez, toki bakarrean erakutzita itxi beharrean toki desberdinetara eroanez, lortzen duguna da, herritarrei errazago eta gertuago eskaintzea egiten dabezan lan guzti honeik, ez? Eta azken baten, modu horretara artearen eta gizartearen arteko harremana ere, konexio berezi bat sortu daikela uste dugu eta harreman hori sendotu. Benetan uste dugu gainera, bostekok, zentzu horretan, 5 udalerrietan izango dan erakusketa ibiltari honek plataforma erakargarri bat eta interesgarri bat sortzen dauala, eta azken baten zertarako, esan moduan, konexio hori bideratu alizateko, artea, artistak, herritarrak, baina baita be, eta hori be esan egin behar da, erakunde desberdinen arteko lankidetzarako udalak eta aldundiak elkarregaz beste esparru baten be, artearen esparruan kasu hontan, harremana sendotu alizateko eta guztion artean eskaintza bateratu, aberatz eta erakargarri bat eskaintzeko.